Gasteizko udaleko eremu pertsonala. Bazenekien egoitza elektronikoaren eremu pertsonalean zuzeneko sarbidea duzula udalarekin dituzun kudeaketa askotara, eremu pertsonala 24 orduko zeure espazio pribatu eta segurua duzu. Toki bakar batetik informazioa kontsultatu, kudeaketak egin eta zeure udal izapide askoren jarraipena egin ahal izango duzu. vitoriagidoi-gasteiz.org/egoitza elektronikoa helbidean sartzea eta ziurtagiri digital baliodun batekin identifikatzea baino ez duzu behar. Hala nola, BAC-Q edo NAN elektronikoa. Zer aurkituko duzu? Arloka azalduko dizkizugu egin ditzakezun kudeaketa nagusiak. Izapideak eta eskabideak. Eskuratu zure erroldagiria, kontsultatu eta aldatu zure datu pertsonalak eta egin zure erregistroen eta udalarekin dituzun kudeaketen jarraipena. Zergak eta tasak. Ordaindu ordainagiriak, helbideratu ordainketak, eskatu zatikatzeak edo deskargatu egiaztagiriak behar dituzunean. Ibilgailuak eta mugikortasuna. Kudeatu TAOa, kontsultatu isunak edo izapidetu emisio gutxiko eremuarekin zerikusia duten baimenak. Izen emateak eta matrikulazioak. Eman izena eta kontsultatu zure izen emateak udal jarduera eta ikastaroetan, izan enplegukoak, haurreskoletakoak edo gizarte etxeetakoak eta kirol instalazioetakoak, besteak beste. Udal enplegua. Kontsultatu zure hautaketa prozesuak, kontratazio zerrendak edo eman izena prozesu irekietan. Kirola. Erreserbatu instalazioak eta egin zure abonamenduarekin zerikusia duten kudeaketak. Eta gainera, kudeatu zure aurretiko hitzorduak, egin zure gaien jarraipena herritarren postontzian edo bozkatu prozesu parte-hartzailetan. Udalean lan egiten baduzu edo lan egin baduzu, arlo espezifiko bat ere aurkituko duzu udal langileentzat interesgarriak diren zerbitzuekin eta informazioarekin. Sartu zure eremu pertsonalean helbide honetan, vitoriagidoi-gasteiz.org/egoitza elektronikoa. Gasteizko udala, zure eskura.